eta Alduaingo alkateak gainerako alkateekin babesarekin behin-behinean erabaki du aurrerantzean bizkartzaileen jokabidea honelakoa izango dela. Behin-behinean esan du, ondoren modu ofizialagoa batean protokolo bat onartuko dugulako. Hau da adostutako erabakitakoa. Udaletxera sartzari dagokionez, segurtasuneko agente bat udaletxera sartu ahal izango da eta dagokion udal bulegoan ikustatu ahal izango du. Behin, segurtasuna egiaztatu ondoen, eraikinetik atera eta eraikinetik kanpo egongo da. Ambrosia Olabide gizarte zerbitzuen egoitzara sartzari dagokionez. Ez dakizuenei esan egoitza honetan alderdi politikoen lokalak prostela hori, da lokalak prostela hori. Hirugan prentzio batera joi, igo behar da, eta, bueno, hor daude, ez daude udaletxe honetan. Horri dagokionez, segurtasuneko agente bat egoitzara sartu izango da, eta zure talde politikoari esleitutako bulegoa ikusko hartuko du, ez beste bat. Behin, segurtasuna egiaztatu ondoren, ondoan dagoen bilera gelan egon ahal izango da. Eta ez, pasilletan, ez egoitzatik horretatera. Bilera gela okupatuta egongo balit, erekinetik atera eta erekinetik kanpo egongo izatea. Hirugarrena, gainerako udal eraikinetara sartzeari dagokionez. Prozesura berdina izango litzake. Hau da, segurtasuneko agente bat udal eraikinera sartu ahal izango da eta dagokion udal bulegoa ikuskatu ahal izango du. Behin segurtasuna egiaztatu ondoren eraikinetik atera eta eraikinetik kanpo geratuko da. Hitzarmen hau indarrean egongo da udal eraikinetarako sarbidea arautzen duen protokolo egokia prestatu bitartean. Normalkuntza politikoaren bidean, Andoain eta Euskal Herri osoan, bilduren zeregina izango da, egoera demokratikoa lortzeko alegina egitea eta horri begira lan egingo du udal gobernu honek. Guztion eskubide, zibil eta politikoak onartua izan daiteke. Horregatik bortxa adierazpen oro, behin betikoz eta baldintzarik gabe, desagerdarin lan egingo du, baita mehatxuak, presioak, jazarpenak, atxiloketak eta torturak ere. Eta bituren udal gobernu honek gainerako Alduaingo talde politiko guztiekin elkarlana sustatuko du.